Deuseztatze eragilea baditu beste aplikazio interesante batzuk, eta batez ere hauekin posiblea da hainbat magnitudeen batez bestekoak kalkulatzea era askoz ere eraginkor batean. Lehenengo eta behin, hasteko gora ezagun zein den A den adierazpena, oda deuseztatze eragilearen adierazpena, M omega zati bi H-ren erroa, X eragilea gehi I zati M omega bider P eragilea. Hori dugu alde batetik A, beste aldetik daukagu A+, justu honen berdina dana, baina adjuntua, beraz horrek esan nahi du, kasu honetan, konplexu konjugatua dugula. Esan du, konplexu konjugatua honen hiruren ordez minus I dugula. X eta P hermitikoak direla. Eta hau hemen interesantea dana, zera dugu, bi hauetatik, bai X eta P adieraz ditzakegula A eta A plusen funtzioan. Batura egiten badugu, Xen adierazpena, ze aurreko batean Hamiltondarren adierazpena lortzeko A eta A plusen funtzioan, hori baita garatu genituen, hauek, orduan zuzenean, batura egiten badugu, A eta A plusen batura, Xen proportziona dugu, eta hauen arteko kendura, aldiz, P eragilearen proportziona dugu. M omega H barraren erroa zati bi eta A ken A plus. Hau adierazpen hauek oso erabilgarriak ditugu. Zeren eta normalean beste eragileak, azken finean, X eta P-ren funtzioan izaten ditugu. Energia zinetikoa, P karratu, energia potentziala, bat biren K X karratu, eta horrelakoak, eta inventatu ditzakegun beste batzuk. Orduan, beste eragile horiek A eta A plusen funtzioan adieraz ditzakegu. Zer esanik ez. Eta, guk badakigu zein den A eta A plusek ze ematen duen autofuntzioen gainean aplikatzerakoan. Honek ematen du RN psi N eta psi N ken bat. Eta A plusek ematen du R bat gehi N psi N gehi bat. Hau zebera erabil dezakegu funtzioen batez ere nire ustez eragileen batez bestekoa kalkulatzeko. Hau da, guk badugu funtzio bat, azken finean funtzioak edozein funtzio bat jar dezakegu beti Hamiltondarren autofuntzioen kombinazio lineala bezala. Gero daukagu beste A behagarri bat, eta A behagarri hori guk X eta P-ren funtzioan izango dugun azken finean guk beti jar dezakegu A eta A plusen funtzioan. Egitea eta A eta A plusen funtzioan jartzea oso erabilgarria dugu baldin eta esate baterako haren batez bestekoak kalkulatu behar badugu eta olakoak kalkulatzerakoan oso erabilgarria dugu eragilea eragilea bera A eta A plusen funtzioan jartzen. Adibidez, egingo dugu adibide konkretu bat eta horren aplikazioa ikusteko. Demagun, aztertu nahi dugula, zein den, zenbat balio duen, Heisenbergen ziurgatasunen printzipioa, autofuntzioen Heisenbergen ziurgatasunen printzipioa. Hau da, demagun, kalkulatu nahi dugula, zein den, delta X bider delta P. Eta delta X eta delta P kalkulatuta N autofuntzioan. Gu badakigu eman behar duela H barra zati bi baino gehiago, baina ekin nahi dugu, kasu honetan zenbat balio duen. Beraz, horretarako kalkulatu beharko dugu lehenengo eta behin, delta X eta gero delta X hori kalkulatuko dugu
n egoera baten gainean, psi n egoera baten gainean, eta horretarako egin behar dugu hori da berdin, horatzen baduzue, x karratuaren batez bestekoa, minus batez bestekoaren karratua, eta gero horren erroa. Bat bine. Bueno, beraz, hasteko, hasiko gara xen batez bestekoa kalkulatzen. Beraz, lehenengo puntua izango da xen batez bestekoa. Hau aplikazioa dugu, beraz, kalkulatu nahi dugu n egoera batean xen batez bestekoa. Hoize dugu azken finean, psi n, x, psi n. Bueno, orduan egingo duguna izango da, jarriko dugu zein den, xen adierazpena, izen eragileen adierazpena, a eta a plusen funtzioan. Hori dugu, zuzenean jartzen badu hemen, hoize dugu, h barra, zati, bi m, omega, psi n, a, gehi, a plus, dugu, psi n. Berriro, egingo duguna izango da, bi zatitan banatuko dut. Erro h barra zati bi m omega, hementxe dugu bi ekarpen daukagu, lehenengoa denez, egingo dut astirago, psi n, eta gero daukagu beste bat, psi n, orain a plusen, ez da? A plusen bate bestekoa. Bueno, kontutan hartzen badugu, eta hementxe aplikatu behar dugu. A, psi n-eren gainean aplikatzerakoan, honek ematen du, psi n-ken baten proportzional den funtzio bat. Baina gero, psi n-erekin egin behar dugu biderkaketa eskalarra eta daukagun oinarria ortonormala denez, hau 0 da. Hau 0 dugu. A plus aplikatzen dugu, ematen du psi n gehi baten proportzionala. Baina psi n-erekin biderkatu egin behar dugun ez eskalarki, baita 0 dugu ortonormala dalako oinarria. Beraz, hau 0 dugu. Xen batez bestekoa 0 dugu. Bueno, ezen aritzeko, esatz bagenekien, zegoen funtzioak badaukate paritate definitua, orduan, honen dentsitate probabilitatea beti izango da bikoitia, eta xekin biderkatzerakoan bakoitia ateratzen zaigu, eta integralan barruan bakoitia geratzen zaigu, bez integrala 0 dugu. Orduan, beste arrazoi horretatik badakigu 0 atera behar zala. Bueno, orduan, nolabait egin duguna hori da, hori konfirmatu. Baina, bitu segertatzen den, hementxe kalkulatu behar dugun x karratuaren batez bestekoa. Joan gaitezen oraintxe, x karratuaren batez bestekoa kalkulatzera, azken finean behar dugulako delta x kalkulatzeko. Bueno, beste kolore batekin egin dugu. X karratuaren batez bestekoa kalkulatuko dugu, n egoera batean. Berriro, hauze dugu, psi n, x karratu, psi n. Biderkak hau ja ez da 0. Eta biderkak eta eskalarra hauze egiteko, printzipioz behar dugu zein den psi n-eren adierazpen orokorra. Baina hori zaila da, gora ezazue, hementxe ermiteren polinomiak sartzen direla, orduan, segun eta zein den n, bera adierazpena aldatzen da, esponentziala dugu, eta hementik geratzen den integrala ez da bat ere erraza egiteko, Asko jakin behar da ermiteren polinomioen ezaugarrietaz integrala hauze hortik zuzenean egiteko. Baina ikusi, ze erraza den geratzen zaigun integrala baldin eta x hori jartzen badugu a eta a plusen funtzioan. Bueno, lehenengo eta behin, egingo duguna izango da, xen ordez, jarri a eta a plusen funtzioan. Orduan, lehenengo eta daukagu, h barra, bi, m, omega, hori da, kanpora ateratzen zaigun faktorea, eta gero daukagu, barruan, psi n, daukagu a, gehi a plusen karratuaren batez bestekoa. Beraz, hau da garatu behar duguna. Hori garatzen badugu, a plus garatzen badugu, horan daukagu a karratu, gehi a plus karratu, gehi a plus, gehi a plus a. Hori da. Bueno, lau ekarpen diferenteak ditugu. Kontuan izan, bi hauek lan jarri behar ditugula, ze trukakorrak ez direlako. Orduan, bi ekarpen diferenteak ditugu. A karratuarekin lotutako ekarpena, ak egiten duena da batetan igo, a karratu aplikatzean bi zenbakitan, bi unitatetan igoko du enen zenbakia, beraz, honen gainean aplikatzerakoan psi n gehi biren proportzionala izango dugu, baina honekin biderkaketa egiterakoan, a karratu horretatik datorren ekarpena nuloa dugu ere. Ze
ortonormalak direlako oinarrien osagaiak. A plusekin, barkatu, arekin aplika egiterakoan egiten duena batetan jeitsi, esigo. Orduan izango dugu psi-n ken bat. Akarratu egiterakoan psi-n ken biren proportzioa izango dugu. Baina honekin biderkak eta eskalarra egiterakoan baita 0. A plusekin egiterakoan A plus karratu gauza bera. 0 izango dugu. Bi hauek aplikatzerakoan ja ez. Ze honek batetan igotzen du, honek batetan jeisten du, orduan psi-nen proportzioa geratuko zaigu, baina beste faktore bat, eta orduan bai biderkak eta eskalarra ez da 0 izango. Orduan bi hauek bai ematen dutela ekarpena. Beraz, bakarrik bi hauen ekarpena aztertu beharko dugu. Bai? Bueno, orduan jarraituko dugu hemetik, mentxe daukagu beraz h barra bi m omega, eta gero lehenengo egingo dugu A plusek ematen duen ekarpena, eta gero egingo dugu A plus A ematen duen ekarpena. Ea ba. Lehenengo, hau egiterakoan, A plusek egiten duena da, hau izango dugu, ziazuk pauzuka egiten, lehenengo psi-n, A aplikatuko dugu, eta A plus psiren gainean aplikatzerakoan, horrek ematen du, erro bat gehi n, psi n gehi bat. Bueno, jarraitzen dugu, hause kanpora atera dezakegu, zenbaki hause, orduan atera dezakegu bat gehi n, eta orduan mentxe ateratzen da psi-n, eta A dago aplikatzen psi-n gehi baten gainean. Beraz, honek ematen du, berriro, erro n gehi bat, psi-n. Beraz, honek ematen du, bat gehi n, eta gero psi-n eta psi-n ateratzen da bat. Orduan, hemetik ateratzen da, bat gehi n. Bueno, egin dezagun orduan, hemetik ze ateratzen den. Hemetik ateratzen da, berriro oraintxe A aplikatzen da. Orduan, A aplikatzen dugu, eta daukagu A plus, oraintxe A aplikatuko dugu, eta geratuko zaigu erro n, psi n ken bat. Hauze kanpora ateratzen dugu, eta hori da erro n, psi-n, eta daukagu A psi-n ken bat, bai? Orduan, A psi-n ken bakatu, hemen daukagu A plus, hau da A plus. Orduan, A plus psi-n ken bat aplikatzerakoan, ematen duena da bereo, beste n. Beste erro n, beraz, erro n-ekin biderkatzerakoan, n. Orduan, hau da, berdin, n. Orduan, azkenik, zer da hemetik ateratzen duguna? Hemetik ateratzen duguna, zera dugu. Hau dala berdin, h barra berdin bi m omega, hemetik daukagu bat gehi n, eta hemetik daukagu n. Beraz daukagu bat gehi bi n. Hori da, atera zaiguna. Beraz, jaba daukagu x karratuaren batez bestekoa zein den. Gauza bat, zeharin egin dugun, ez dugu behar izan ezertarako uin funtzioen adierazpenak. Edozein n baterako oso zailak direnak. Itzelesko alabaitala, eta ikusten duzuz, ze erraza izan den kalkulatzea x karratuaren batez bestekoa. Bueno, era berean, kalkulatu dezakegu zein den p karratuaren batez bestekoa. Lehenengo eta behin, kalkulatu behar dugu zein den peren batez bestekoa. Peren batez bestekoa, argi dago, goian esan dugunarekin betera, x-ekin esan dugun bezala, peren batez bestekoa, Hamilton autofuntzio batean eginez, hori 0 dago. Gure urrengo helburua izango dugu, kalkulatzea p karratuaren batez bestekoa. Orduan, hemen ere egin behar dugu gauza bera, ez? Orduan, p karratuaren batez bestekoa kalkulatzeko,
otofuntzio batean, jarriko dugu hemen, zein den, P karratuari dagokion eragilea, hori dugu minus, H barra M omega, zati bi, psi n, A ken A plus, psi n. Hau da, kalkulatu behar duguna. Vale? Bueno, barkatu, hementxe daukagun erroa ez, hau da, erroa, ez da agertzen, erroa beste erroarekin, da peren adierazpen hartzen badugu, erro bat agertzen da, baina P karratua dugunez, orduan hau segeratzen zaigu, faktore hau segeratzen zaigu. Eta hau dugu hemen karratu. Bueno, orduan, honen karratua egin behar dugu, aurrekoan egin dugun bezala, hemen geratzen zaigu, A karratu, gehi A plus karratu, ken A plus, ken A plus A. Goian aipatutako arrazoien berdinengatik A karratu ematen du ekarpena 0 da. A plus karratu ematen duena baita 0. Bakarrik geratzen dira hauek, ezta? Hauek dira, berdin, jarriko dugu hemen, minus beste minus horrekin simplifikatzen da, beraz H barra omega M zati bi, eta gero daukagu hemen, psi n A plus psi n gehi psi n A plus A psi n. Baina hau ere da goian ateratakoaren adierazpen berdinak, hori da goian egin dugu. Ze bi adierazpen horiek goian ateratzen zitzaigun ere. Eta horrek ematen zuen bai bat gehi bi n, bai? Orduan, emaitza hori erabiliko dugu ere. Hortik da ateratzen duguna, da berdin, hau da bat gehi bi n, beraz ateratzen zaiguna da H barra M omega zati bi, bat gehi bi n. Bueno, orduan ja, honekin, ja zuzenean, ja batu egin ditzakegu daukagun adierazpenak, eta daukagu alde batetik goikoa ikusten badugu, daukagu. Hemen daukagu, hau da H karratuaren, X karratuaren batez bestekoa. Beraz, ateratzen duguna da delta X, X karratuaren batez bestekoaren erroa dugula, dugu erro H barra bi M omega erro bat gehi bi n. Hori dugu delta X alde batetik. Bestaldetik, delta P eraberean, ointxe bertan lortu dugu. Delta P, hementxe, zuzenean hemetik dugu P karratuaren batez bestekoaren erroa dugu, beraz delta P dugu erro H barra M omega zati bi erro bat gehi bi n. Bueno, beraz, kasu honetan zein da, zuzenean ja badaukagu, zein den Heisenbergen ziurgabetasunen adierazpena kasu honetan. Bi hauek batzen baditugu, geratzen zaigun delta X bider delta P dugu berdin, hasten bagara biderkatzen, H barra bat geratzen zaigu, H barra zati bi, M omegak simplifikatzen dira, bider bat gehi bi n. Hau da, azpimarragarria da, zer erraza kalkulatu dugun gauza hau. Eta hemendik atera daiteken ondorio interesantea. Aurreko batean baita ikusten duzuenez, n berdin 0-ri dagokion, hementxe n berdin 0 egiten badugu, n berdin 0-rako ateratzen dugun delta X bider delta P da berdin H barra biren. Hau da, egon daiteken balio minimoa. Ez dakik goratzen duzuen, baina n berdin 0-ri dagokion adierazpena, uin funtzioa,
da gaussiarra, eber minus, metxe konstante bat, bai, eber minus alfa jarriko dut, kasuetan ez dugu, gaussiarra, hau da, gaussiarrari dagokion Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioa, ari ateratzen den ziurgabetasuna, bi hauen ziurgabetasunaren biderkadura, da baliorik txikiena. Eta beste dozin bati, beste guztiei dagokiena, beti da handiagoa. Hau da, ez dakik goratzen duzuen, baina hau oso interesgarria da, baina ze goratzen baduzue, baina aplikatu genuen, lortu dezakegun. Delta X bider delta Pren biderkaduren baliorik txikiena gertatzen da funtzio gaussiarrarako. Zeren eta beste edozein funtzio bat, beti jar dezakegu, oszilatzaile harmonikoaren autofuntzioen kombinazio lineala bezala. Edozein bat. Beste funtzio honi dagokion hau, honen biderkadura, honen ziurgabetasuna, beti izango da h barra zati bi baina handiagoa. Baldin eta beste ekarpenak, n0-ren diferenteak diren ekarpenak agertzen badira. Ze ekarpen horiei dagozkien ziurgabetasuna handiagoa dugulako. Eta hori dalata orduan, gaussiarra izango dugu, ziurgabetasuna txikiena duena. Bai? Hau, emaitza interesantea dugu. Baina, emaitza honetatik aparte, azpimagarria dugu, adibide honetan, hementxe egin dugu azken finean adibide konkretu bat, ez? Pizka luzea izan da, baina adibide konkretu bat, gure helburua izan da ikustea zein den delta X bider delta P oszilatzaile harmonikoaren autofuntzioetan. Eta atera dugu adierazpen orokor bat, edozein n baterako. Eta ez dugu inoin aplikatu behar edo kontuan hartu behar izan, zeintzuk izan diren Hamiltonaren autofuntzioen adierazpen zehatzak. Eta horiek gabe kalkulatu ahal izan dugu X karratuaren batez bestekoak eta P karratuaren batez bestekoak. Eta bakarrik erabili behar izan dugu A eta A plusek autofuntzioen gainean duen ezaugarri simple hori. Eta gauza bera aplikatu dezakegu beste edozein eragile baterako, eragile horren batez besteko kalkulatzerako orduan, baldin eta jakin badakigu zein den eragile horren adierazpena A eta A plusen funtzioan. Energia zinetiko, energia potentzia eta besteren bat.